Kafe Antzokia. Kafe Antzokia ezagutu nahi duzu? 1985etik Bilboko herritarren arteko harremanen bultzatzaile eta hiriaren kultura beharren suspertzaile. Euskal kulturaren eta hizkuntzaren sustraietan tinko finkaturik, munduko herri eta kulturei ateak irekitzen dizkion gunea. Herritik eta herriarentzat sortua, autoeraketaren eta autofinantziazioaren bidez dihardu lanean. 24 orduko ibilbidean, egunaren joanari jarraituz, era guztietako kultura adierazpideak burutzen ditu. Prentsaurrekoak, euskal kulturaren gaurkotasunari erantzunez. Hitzaldiak, esparru askotako adituek emanak. Antzerkia, haur gazte zein helduentzat. Dantza eta kantagintza saio irekiak. Behialako iturari jarraituz, guztiok elkarrekin dantzatu eta kantatzeko. Lehengo eta oraingo, eta hango eta hemengo musikariek eskainitako kontzertuak. Horretaz gain, lagun askorentzako topagunea ere bada. Gozari gozo baten inguruan, lagun artean berriketan aritzeko edo interneten nabigatzeko toki egokia. Eguerdialdean aukeran hitzeko menuak daude, eta baita talde handientzako baskari zein afariak jantoki zabalean egiteko aukera ere. Elkarte, erakunde eta enpresek beren jai eta topaketa pribatuak egitea badute. Eta eguna bukatzeko denetariko musika ona entzunez eta dantzatuz, lagunen arteko topagune ezin hobea bilakatzen da. Izan ere, horixe baita Kafe Antzokia, lagun askorentzako topagunea eta kulturgunea.